Bai, egia esan, etxian, Ipuruan, gure zaleen aurrian, garepena lortzea eta, sailkapenan lehenengoa jartzea, ilusio handia eta egia esan danak oso pozio gabe. Bai, talde guztia dira talde zaiak irabazteko eta, taldea lan bikaina egin du eta, 3 puntuak etxean gatu dira. Bai, noski, esan desun bezala, jardunaldi asko igaro dira eta, Ipuruan oso ondo gaude, 3 puntuak o puntua etxean geratzen dira eta hola jarritu behar da. Garrantzitsua baita ere, bigarren bueltan aperionarekin aztertzen. Bai, lehenengo neurketa 2023an, eta irabazitako erakin oso gusta talde guztia eta horrela jaitza.